Ez nuen orduan deusen beharrik. Panoko zubian edatu zuten xingar azpitik lehatu nintzen hausnajean. Txistor eta mergez erregien urrina zetorkidan Pelletier plazatik. Ikastolako gurasoek adelatzen zituzten taloena eta bisitariek bargoak bailiran irensten zuten garagardoarena. Binaka igo nintuen apartamentura, heltzeko eskailerak. Espiritua itx edukiaren osagarria nintzen bederen. Egongelako sofan zetzan noluen. Eguerditan bukatzu zuen gaueko zerbitzua. Azantz puska bat eginez, sukalderatzean, Andraidea iratzagarazi nuen zori gaitzez. Alabaina, agondu zenean, ez zidan nahi maiteminduki begiratzen. Bakatu, ez nekien hor zinenik. Bohta jotzen ikasten altzenuke. Etxean nago ez? Bai, bistan dena, antzia nuen. Ez tikiago, zerraikan. Usta edera ekarri duzu Donostiatik? Ez, berri txarrak eta tristak baizik. Zer ba? Ja nahila da. Erakundeak hil zuen. Nahiago ditut euskal aditzaren jasaile eta ekile moduak batera erabili gertatu zenaren agertzeko. Uste duzu gramatika irakasgaiaren tenorea dela? Luis Ebrelen kan jadiskan moldez harikaltu abestiekiko kedea bultzatun zuen noluenek. Sudur hau txarrigarri bizitoreak gozatu zigun sukaldearen eremua. Te horlegia apailatu bitartean pentsako nenbilen. Ardura alazen, gatazka eta gerra enitzen oinarrian gramatika puntu zehatzak zeuden ez da baidagarri. Gramatikaren baliabideak ziren erabiltzen, populuak manipulatuz zapaldurik mantentzeko. Uztarturiko adiztegiak eta gramatika mingarriak zigun euskaldun gisa bizirik irautea alaber baimentzen. Ez genukeen ahma, anatema, bortizkeria, oilarioko, ez eta aurkeen baztertze zital beharrik. Nor nori nork haren bidea ahali gurbilen eta askeen azpiltzen ikasten bagenu sehaskatik beretik. Edari behilegiaren berotasunak monologo mentala ebaki zidan. Bi aurren artean tinkatu nuen kikara, salbatua. Musua oparitu eta ondoan eseri zitzaidan noluen poite. Zer nahitzera goaz, bere ala. Aritze galdoi baten egoetan ehortzia omen da iana. Etxepare apezarekin itzartzeko. Emadazu zure telefono autoi. Hortxe da. Nondik duzu Etxepareren zenbakia? Txatxok emanik. Garai heroiko haietarik harreman apurrak zaindu dituzte itxuraz. Eta 400.000 frankoen historia apeu likitsa baino ezen. Txaso sendrak uertzen jostatu da. Banengoen ba, dirua ez nuen ezerekin lotzen ahal. Eta zure aurkako erasoa, ordainduko du. Etxepare apezaren boza lasaia eta sakona zen. Arratsaldeko 7etan bilduko ginen zernaitzeko baselizako kalostrapean. Ez nion salatu zertarako zen. Aski goz jakinen zuen. Presioz eta zoko ere elatu ninduen. Loiko jantziekin, palekin eta aitzurrekin etortza errugutu nien. Baiezko aierdetxe zidaten galdera soberari gabe. Jada euskal erakustokian baizik miretsi ez zitezkeen tresna erdoilduak premiazkoak genituen janaren ilotza ahantzmenaren infernutik iradokitzeko.